Tutorial honetan, storytelling izenekoa edo kontakizunak zer den azalduko dugu. Zuek bideoak egitean erabili ahal dezazuen. Storytelling ingelesezko izenak adierazten duen bezala, istorioak kontatzeko teknika da. Ezagutza partekatzeko eta transmititzeko sedez. Testu akademikoa eta inpertsonala erabili beharrean, transmititu nahi den mezua istorio bilakatzen da. Protagonista batek edo gehiagok bizi izandako esperientzia gisa. Kontakizun horiek ezaugarri komunak dituzte. Eguneroko hizkuntza zuzena eta beste testu mota batzuek baino interesgarriagoa eta atseginagoa den narrazio era erabiltzen dute. Kontakizunak taldean prestatzen dira. Esperientziak partekatuz eta transmititu beharreko mezuari buruzko ikuspegi partekatua eginez. Storytelling teknikak alde positibo garrantzitsuak ditu. Ideia orokorrak eta sumean eta argian transmititzeko aukera ematen du, ikasteko oso sistema baliagarria da, benetako ikasketak interesa eskatzen du eta modu abstraktuek eta inpertsonalek oso gutxitan lotzen dute interes hori, eta gainera, historiak eta anekdotak direnez, gogoratzeko askoz errezagoa izan ohi dira beti.